Zuretzat Txema Pamundi zukurratu baitzenuen bidea, eta zuretzat Pepinoain emandako fruituagatik, itxirentzat, eta azkaratetarrentzat, Maritxul eta Mendia familia arategiarentzat. Zuretzat el bizkotxo ukitzen duzuna bizkotx bihurtzen duzulako. Ekintzaileentzat, inkonformistentzat, ausartentzat. Superdenda guztientzat superbotereak ditu Euskaltelek. Ikusi hemen euskaltel.eus superdendak. Bizkaia egiten. Behi, 35-42 errepidean Zeanurin, semaforoek erregodutako ordezko pasabidea duen errei bat itzita jarraituko du ekainaren 24 arte egun osoan zehar. Eta AP8an Larraskitu eta Kadaguako lotunen artean, galtzada itzita egongo da Kantabriako noranzkoan bihar osteguna gaueko 10 eta goizeko 6 bitartean. Hala ere gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Nafarroan ere gogor jodu beroak eta horren eraginez suteak piztu dira. Oraintxe 3 daude pizturik, 3 Nafarroan, Leirean, Tafallan eta Oietan zehazki. Nafarroako gobernuak adierazi duenez, temperatura beroek eta haizeak lanak zaildu dituzte. Hala Leireko monasterioa ustu dute foruzaingoak, sua bertara gerturatzen ari zelako. Hala ere, oraingoz ez dute sua eraikinera iristeko arriskurik ikusten. Foru gobernuak jakinarazi duenez, Zaragozako suhiltzaileen 2 brigada eta 2 helikoptero etorri dira laguntzera. Gabon guztioi, Zehaskako guraso, irakasle eta ikasleak protestara atera dira gaur arratsaldean, akademia ikuskaritzaren Baionako egoitzan ekartu dira bertan. Euren asmoa zen egoitza okupatzea eta bertan gaua igarotzea. Iritzi dinerako ordea ateak itxi dizkiete eta bertan zegoen polizia. Azterketak euskaraz oihu artean, eraikinera sartzen ahalegindu dira protestara joandakoak, baina hori galarazi diete poliziek bultzaka. Bertan izan da Ekierremondegi Berriako kastaria, Peio Jora Juria Zehaskako lehendakariarekin. Girakien, frantses polizia dugu parean eta frantses poliziaren argumentu nagusia Gaza izan da beti. Beraz hor, guk atea blokatzen ginoen, nahi izan dute libratu eta neurri guztiak hartu dituzte guk lasa dezagun. Beraz, ateadek dute, gu ez gira sartu, mainan eman egonek gira. Baginakien, estapenetik, zela posibilitatea ez barnean egotea, oialetxeak ere ditugu, eta oialetxeak montatuko ditugu orai, eta estatuko gira atea intzinean, ez dugu ate hori ez da berritzedekiko, eta gu hor egonek gira. Aita Mari Lampedusarako bidean da erreskatutako pertsona bat larri dagoelako EITB mediak jakinarazi duenez. Adingabea da larri dagoena eta larri baina egonkor dago. Ospitale batean artatu behar dutenez, kapitainak portura jotzeko erabaki hartu du. Gaur goizaldean Aita Marik 17 pertsona migratzaile erreskatatu ditu Mediterraneo itsasoan eta atzo berriz 11. Iazko maiatzean Bilbon atxilotutako Erneiko 7 kideen kontrako epaiketa hasi da. Horren harira, gaur Abarnaka gazte bildu dira Bilboko epaitegin atarian babesa helarazteko auzipetuei. Fiskaltzak akordioa proposatu dio defentsari eta hark ez du onartu. Ordu bete eta urte eta erdiko kartzeraldiak eskatzen dituzte gazteentzat eta 20.000 euro baino gehiago isunetan eta kalte ordainetan. Gogora ikarritzagun ane alabak gurean esan zituenak epaiketaren inguruan. Guk egiten dugun irakurketa, bada testatua gezurrez beterik dagoela, gaindimentsionatua dagoela guztiz, haiena izan zelako bortizkeria eta ez gurea, eta argi dago haiek izan zirelako 60 gazte baino gehiago zauritu zituztenak, horietako 2 ospitaletik pasatzera behartuak ikusi zutenak haien burua, eta guk egin genuen bakarra izan zen gure bizitzen alde borrokatzea, eta borrokatzea zilegia da, gure eskubidea da,
Eta beraz ez dagoela epaiketa posiblerik hori judizializatzeko. Politikan ere, baina Ipar Euskal Herrira salto eginda, laugarren hautesbarrutian EH-ko hautagaia izan zen Egoitzurriteko etxeak, adierazi du Iñaki Etxaniz Nupezko hautagaiaren alde bozkatuko duela bigarren itzulian. Bada EH-baik astelehenean hartutako erabakia berretsi du agiri batean. Bien bitartean, Ensembleko hautagaien aldeko hautua egin du berriz EAIetako Iparburu Batzarrak. Politikan jarraiki, baina nazioartean Eskoziako lehen ministroak independentziaren aldeko kanpaina abiatu du. Gurean Ikoitz Arrese EH Bilduko legebiltzarkideak gaiari heldu dio. Badela masa sozial nahikoa eta nahiko bagenu ere badela masa politiko nahikoa horrelako erabakiak hartzeko, izan ere guk Eskoziari oso begionez eta inbidiaz begiratzen diogu eta iruditzen zaigu burujabetzaren eta erabakitzeko eskubidearen aldeko dinamika guzti hori eta borondate guzti hori gurera ere ekarri beharko genukela, Eusko Legebiltzarrera ekarri beharko genukela, eta horregatik Eskoziako agintariak egin berri dituen adierazpen horiek oso begionez eta esperantzaz ikusten ditugu. Izan ere, iruditzen zaigu demokrazian sakontza besterik ez duela nahi Eskoziako herriak eta horren erantzuna da Eskoziako agintariak egin dituen azken adierazpen hauek eta espero dezagun gurean ere horrelako adierazpenak entzutea gure mandatarien ahotik. Eta memoriaz beste kontu batzuk, 38ko gerratik erbestaraturiko 6.819 ume Gipuzkoar identifikatu ditu Intzorta 1937 elkarteak. Elkarteak eta Bizkaiko Gipuzkoako barkatu foru aldundiak laguntza eskatu diete herritarrei gainera. Gerrako ume gehiago identifikatu eta haien datuak argazkiak zein testigaintzak jasotzeko. Donostiako hainbat auzo elkartek eta herri mugimenduk hiri eredua aldatzeko manifestaziora deitu dute larunbaterako. Asier Basurto bizilagunekin plataformako kidea. Dira bat bestean atzetik ezagutzen ditugula erabakiak eta proiektu berriak herritarren gehiengoari kalte egiten diotenak eta gutxi batzuen interes ekonomikoei erantzuten diotenak. Hauek jasan ezina bihurtzen dute egoera, nazkatuta gaude herritarrak eta nazkatuta gaude eragile asko bat egiten ari geanak guzti honi batera aurre egiteko, pixkat elkarlanean uste dugulako erantzun behar zaiola eta pixkat hiriko indar desberdinak bilduta lan egin behar degula. Bestelako hiri eredu baten aldeko mugimendu bateratzaile batetaz ari gara. Bestalde, Osakidetzako sindikatuek manifestaziora deitu dute ekainaren 23ko Bilbon lehen arretaren egoera salatzeko. Gabriel Pérez, Satze sindikatuko kidea. Ez da egia, esan duena Sagardui sailburuak, ja ordutegiak laburtzea gure ustez ja murrizketa bat da, lehen mailako arretako ordutegiak urtero, azken urteetan batez ere murriztu egin dira eta hori arretaren kalitatearen aurka doa, ez? Herritarren arreta baldintzatzen dute guztiz eta pentsatzen dugu ordutegiak murriztea, zerbitzuak ixtea, bai dela murrizketen estrategia bat. Orduan ez gaude ados aurrera eramaten ari diren neurriekin, ez? Ekonomian berriz astelehenean hasi zen makina erramintaren biurtekoak Barakaldoko Bekeko 6 pabelloi hartzen ditu eta bertan izan da Udane Arbeo lankidea. 4 urte geroago pandemiaren etenaldiaren ostean bueltan da makina erremintaren nazioarteko azoka. Mundu osoko 28 herrialdetako 1.456 enpresa erakusketari baino gehiagorekin ireki ditu ateak Barakaldoko Bekek eta bertan hemen ikusi ditzakegu 3.400 makina zerbitzu edota berritasun baino gehiago. Horiek ikustera bertara gerturatu dira mundu osoko herritarrak milaka bizitari izango dira hemen astelehenetik ostiralera eta azoka honen 31. editzioa dela azpimarratzea garrantzitsua. 61 urte bete ditu aurten makina erremintaren nazioarteko azokak eta mundu osoko enpresaria gerturatu dira ona baina
gehienak euskal herritarrak, euskal herriko hainbat enpresa ikusi ditzakegu hemen atzean, Gurutzpe, Ibarmia edota Danod bat enpresak ditugu, horien postuak ikusi ditzakegu hemen atzean, eta euren aurtengo makinaekin etorri dira erakusleio bezala erakustera bertako herritarrei edota mundu osoko herritarrei. Gogoratu, azoka, makina erremintaren azoka ostiralera arte izango dela hemen Barakaldoko beken. Bueno, egia da, azokan ja veteranoak garela, aurten ere ezinbestekoa zen etortzea, eta azkenean hemen erakusten duguna da gure hiru produktu lerroen adibide bat, ez? Guk dauzkagu 3 makina mota, eta azkenean bakoitzatik bat ekarri dugu, bat oso handia da, eta orduan maketa moduan ekarri behar izan dugu, eolikorako batez ere rodamentu eta brida handiak egiteko, zulatzeko eta torneatzeko makina bat, eta gero ekarri ditugu zutabe mugikorreko zentro txiki bat, azkenean gure txikiena dana, baina merkatu batzuetarako eta momentu hontan ondo enkajatzen duena merkatuan, eta guk zentro universala deitzen dioguna, pixkat pieza handiagoak lantzeko. Energia prezioen larrialdiak baldintzatuta, Iberiar Penintsulako salbuespenak iragan astean lortu zuen Europako batzordearen oniritzia. Eta beraz, argindarrari urtebeteko topea ezarriko die Europak. Iberiar Penintsulako salbuespena deiturikoa edota argindarrari topea jarriko dion Europar batzordeak onartutako neurria jada indarrean da, eta gaurtik aurrera isla izango du prezioan. Topea ez da Pedro Sánchez eta Antonio Costa Espainiako eta Portugaleko presidenteek eskatutako 30 euroetara jaitsiko, baina kontuan hartuta orain arte genuen megawatt orduaren prezioa, neurriak faktura jaistea ahalbidetuko du. Gasteizko Mercedeseko lan gatazkan urratz bat aurrera egitea erabaki dute ELA, LAB eta SK sindikatuek. Mobilizazioak gogortu eta ekain amaierarako 5 greba egunetara deituko dute. Mikel Díaz de Alba langile batzordeko LAB sindikatuko kidea. Gaur goizean egin dugu asanbladaren lehenengo zatia, bertan azaldu dugu ze goratan dagoen negoziazioa, nola dauzkagun puntu beltz batzuk, marra batzuk, guretzat importante direnak eta bai sinatzeko behar ditugunak, malgutasun gehiago ez, igorak IPC-ari lotuta eta bar, eta momentu zori ezin dugunez lortu, proposatu dugu asanbladari mobilizazio batzuk egitea, konkretuki aste bateko greba egitea, baina arratsaldera arte ez dugu jakingo zer gertatuko den, arratsaldeko asanblada eta gero ematen digutenaren erantzunarekin onartuko dugun edo ez. Aurrera ateratzen bada, bai UGT-ri eta bai komisionesi esango diogu aber gurekin etorri nahi diren, eta gurekin badatoz komitearen 80 grebak izango ziren, eta bestela joango gara LAPela eta SK greba horiek gehitzera, eta asanblada etorri ginearekin horren alde egingo dugu. Udako Euskal Unibertsitateak bekaduna izeneko umorezko websaila estrenatu zuen maiatzaren 3. Bere 50. urteurrena ospatzeko. 4 kapituluk osatzen dute websaila eta guztiak 11 telebistan eta 11.eus atarian ikusteko aukera izango duzue ostegunean ekainak 16. Bederatzietan Kepa Sarasola zuzendariarekin izango da 11ko lantaldea eta ondoren websaila eskainiko da. Ez galdu eta orain aurrerapen bat. Eta besterik ez gure aldetik gogoratu, une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte.
jaio naiz baina zein da nire lekua, handiaren izua, norena da mundua. Jaio naiz baina zein da nire lekua, norena da mundua. Eskua iakatzen dut pistola, plaza edo nirea den momentua, eta izua zinetako dola. Zer diren gazte baten ametsak, esan zer diren gazte baten ametsak. Ekainaren 10-etik 19 zatoz Igorreko jaietara. Adin guztientzako egitarau zabala izango dugu. Umeentzako jolasak, dantzak, kirol lehiaketak, txarangak, trikitilariak. Eta gauak musikaz girotuko ditugu. Lukiek, Espalak, Galazota, Gozategi, DJ Feministrak, Erdoil, Nafarroa 1512, Zeinke, Eskakeitan, DJ Jotatxo eta asko zere gehiago. Ekainaren 10-etik 19 hurbildu zaitez Igorreko jaietara eta gozatu jai giroan. Zein polita den Igorre San Antoniotan. Ahaleginak banatuta, errazago iristen da helmugara. Multia seguru kontua. Batu eta ordaindu 12 kuotatan gasturik gabe. Laboral Kutxa. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Ikoitzarreze, EH Bilduren legebiltzakidea eta hezkuntza idazkaria, eguerdion, ongi etorri. Eguerdion, bai. Bueno, hezkuntza itunari buruz luze arituko gara elkarrizketan zehar, baina lehenik eta behin aktualitateari begira ere jarri behar gara, eta beste Eskoziako lehen ministroak independentziaren eztabaida lehen lerrora ekarri nahi izan du, berriro beste referendum bat egitea proposatu du, Londresen baimenik gabe ere egiteko prest agertu da. Gurera etorreta, horrelakorik, aukerarik ikusten duzu horrelakorik egiteko? Uste dut badela masa sozial nahikoa eta nahiko bagenu ere badela masa politiko nahikoa